Kontsignarik errepikatuena da gaur Madrilgo osasun zentroetan. 6 ospitaleen privatizazioa bertan bera uztea lortu dute eta poza ezin izkutatu dabiltza gaur langile publikoak. Hemos sentado un precedente, hemos hecho historia. Historia egin dutela diote, baina hasiera baino ez dela. Privatizazioa gelditzeak beste murrizketa batzuk ekartzea ez baitute baztertzen. El hecho de recortar muchas veces es una medida cortoplacista. Horrek hala ere osasun sektorearen arazoak konpontzen ez dituela azpimarratu nahi dute. Ospitaleetan ospakizunetan zebiltzan bitartean, osasun sailburu berriak, dimititutako Lasketiren oinordekoak, kargua hartu du langilei elkarrizketa eskainiz. Habrá que recomponer las relaciones maltrechas. Sektoreko profesionalek diote urteterdi baino gehiago daramatela hitz egiteko prest eta bilera eskatu diote sailburu berriari. Hemen dena amaitzen ez dela ere esan dute eta lanean jarraituko dutela osasun publiko jasangarriaren alde.